Arsateko hondakinen mailak maiatzaren 14an iragarri zuen etxeko hondakinak biltzeko pausu berriak ematen hasi direla. Honezkero kendu dituzte herrian zehar solte zeuden edukiontzi berdeak eta lau edukiontzitako guneak sortu dituzte. Bertan aurkitzen dira beiraren iglu berdea eta edukiontzi horia, urdina eta baita berdea ere. Urrian berriz edukiontzi berdeak kenduko dute eta haren ordez bi berri piniko dituzte. Marroia hondakin organikoentzat eta grisa birziklatu ezin diren gaientzat, errefuxarentzat alegia. Edukiontzi horiek sarrera kontrola delakoa izango dute eta azaroan jada sistema berriaren arabera utzi beharko dira hondakinak. Eta jasangarritasunari lotutako beste albiste garrantzitsu bat ere badago, izan ere Gipuzkoako 3. ekozentrera izango dena Arrasaten irekiko dute ekainaren 11an. Helburua da berrerabilpena sustatzea eta horri lotutako ibilbide bat egingo dugu jarraian. Goazen. Lau edukiontzitako gune batean gaude eta bertan dauzkagu gurekin Itxaso eta Asier, Zero Zabor eta Hondakinen Mahaiko kideak, kaixo bioi. Bueno, hemen eskuartien dako triptiko bat etxez etxe banatzen zabitzaina, zer burutin zabitzaia hau etxez etxe banatzen? Bueno, ba, honen helburu azken finean da, Arrasate arroi, herritarrei, ba, errastasunak emutia etxian sortzen jakon hondakinak ondo zailkatzeko, bihardan edukiontzitan zailkatzeko. Enbuten dienak azken indie, pauta txiki batzu. Zer botaleiken eta zer ezin leiken bota edukiontzi bakoitzian. Eta okar espaldeman hau, hemen Asier, bueno, ba, adibide pilatxu emuten dituzu ez, da? Bai, ba, azken batean nahi da izan, gida bizual bat, ez, edo zeinek eurortu alizateko, eta ba adibidez, arazo gehien emuten dagoen askotan izaten da edukiontzi horia, ez? Ba ikusten dugu hemen, ba metalezko edukiak edo plastikozkoak edo brikak hemen bota behar diela. Orokorrian egunero erabiltzen ditugun gauzak. Gero bestalde adierazten daude bai, zintzuk estien bota behar, ba por ejemplo, cediak eta jostailuak adibidez, plastikoa die bai, baina ez die hemen bota behar. Eta hemen daba adierazita ondo, nora eraman behar dien, gauza bakoitza. Ni hemen reportajia zeurretik, bueno, laranjatxo bat jandot, eta hemen dakot Itxaso naranjazalak. Ez dakit, hemen gauzela probetxo eta nora bota bihar ditut naranjazalonek? Bueno, ba, naranjazaloneko eskenen di organikoak, ez? Etxian sortzen dugun bestelako gai bat. Lehenengo fase honetan, organikoak gai hau bota biharko dugu edukiontzi berdera, errefusakin batera. Baina azarotik aurrera, bigarren fase horretan, ja edukiontzi marroira bota biharko dugu, organikoaren edukiontzira. Baina azaror arte edukiontzi berdera botako dugu. Bale, ba, orduan ontxe botako hau edukiontzi berdera, eta gero mertxengana joango naiz, izan ere, ba, bueno, ba, bertan biztanleen arreta zerbitzuan, bertan itzorduen jadakot, mertxekin, Arrasate Garbi eta hondakinen Mahaiko kideakin, eskerrik asko bixoiri, eta goazen honek azal honek botatzera. Biztanleen arreta zerbitzura etorri gara eta hementxe daukagu gurekin Mertxe Trujaola, kaixo Mertxe. Kaixo, arratsaldean zer moduz. Arratsaldean oso ondo. Bueno, Mertxe, ontxe gonaiz Zero Zaborreko Asierrekin eta hortzen nio probatxo bat naranjazal batekin eta bueno, edukiontzi berdera bota bihar izan du. Apurtxo bat arraru hain xat. Ba bai, izenik arraru izetia, baina eskemen Arrasaten ondion azaro arte ez dugu jarriko beste bi ontzixak. Orduen, horrik berdiak horra botatzen dugu bai organikua eta bai errefuxadana. Eta ja, urrian, hor nun bait, horrik berdeak kenduko deudanok eta jarriko du beste bi berri. Bata marroia eta bestia grisa. Marroia izango da organikoa sartzeko. Eta grisa izango da ba, ezin dane berziklatu edo errefuxa sartzeko. Baina azaro arte ez dugu ikiko. Horregaitik on berdera sartu biu dana naztuta. Bai errefuxa eta bai organikoa, ez dugu besteik. Mertxe, eta nion hortxen abile kartela irakurten hondakinen informazio bulegoa badaki izatik esan doztasun ona biztanleen arreta zerbitzura etorteko. Bai, eske gure nahuen erakustia hori zer den, zer gize, hori jarri dau, ba, hortxe barruen daz bi... Informatzaile ero, ez da? Bi informatzaile, eta bueno, ba, dauku zalantzan guztiak, zalantza guztiak daukunak, ba, bereizten, basura guztiak, bereizten,
ba, honek ingo daue, ba, dana ondo erakutsi, informazioa emon, eta gainera bebai, ba, bueno, dauko, baldin badauko usio zer, euroi esateko emateko bebai gustora. Eta gurotezan, bueno, pentsetan dugu, bon, egongo dala jendia, ba, bueno, ero nausitzak dieselako, ero bakarrik bizi dieselako, ero, bueno, igual daukiela zalantzak eta ez dakitzela nola, nola en, nik gurotezatia jente horri danei, etortzeko bilur bariz, zatik ze honek, bueno, jarrikutxela dana, bueno, ondo, ondo, jakiteko, bilur barik itxeko, eta ber, danon artien ondo itxen done, basuran eta ondakinen edanak, hori, bai, bai, bai. Mertxe, ondo pentsa ikmen mazatu sartu ingo gara, eta bizkatxo bat ingo dozteu. Gure bozu, bai, gure bozu, bai. Bueno, Ane, zeu zara informatzaietako bat, ez dakit, herritarrak etorri dira, hurbildu dira informazio ezke? Bai, bada, badabiltza etortzen, eta, bueno, ba, esan nahi dugu, ba, erozinek zalantzak edo baldin badauzka, ba, etorri daitezera honera galdetzea, zen, hemen horretarako, bai. Oso ondo, Ane, ba, eskerrik asko eta lanien, txiko zau, bale, ba, zei. Bueno, eta neue, Mertxen gana joango naiz berriro, be, izan be, Mertxe, beste pare bat ekimen be jarri dituzue martxan apurtxo bat berrerabilpena eta birziklapena bultzatzeko komertzioekin, ez da? Konta idazu? Bai, komertzioekin, bueno, ba, ziginean, maiatzian, hasi ginean, bueno, komertzioan lehengo guru hori hau martxuen hasi ginean. Aber erosketak egiten daunien, aber tuperrak erabaltzen daun, zeatik ez hori gure dago esan, askoz be papel gutxio erabiliko dugula, eta plastikoak ere bai, orduen ondakinak erdixak ez dugu. Orduen, ba, hortan geratu ginean, araetegiakin, arraindegiakin eta erdetegiakin, ados eta bueno, gero be oso ondo eta gaur gutxien egonaz ni arraindegiran, eta zan duztie bai, jendia joaten dela. Eta gero beste gauz batin jau bai, kartoiak pasau geu jasotzen, dendako kartoiak, komertxiko den. Zer dize, bueno, lehen egoten ziren orduak eta orduak eta orduak kalien, bueno, desastre bazan. Eta bueno, aber hori horrekin be poliki-poliki goiezen bai bideratzen dana, eta bueno, aber. Aber jartzen dugun dana ondo. Oso ondo Mertxe, ba, ondo joan daixela guztixa, eh? Bueno, eskerrik asko. Erreportajearen hasieran esan dizuegu albiste garrantzitsu bat badugula, izan ere ekainaren 11an Arrasaten zabalduko dute Gipuzkoako 3. ekozentra izango dena, Musakolan izango da hori eta bertan eraikinean gaude Alberto Gaston Emauseko ekonomia solidarioko arduradunarekin. Kaixo Alberto. Kaixo Arratsaldeon. Bueno, Arratsaldeon, bueno, Emausek badako dendia hemen Arrasaten Nafarroa etorbidean urte askoan egonda horre dendia, ekozentra ze izango da? Beste denda bat edo ta hori baino gehiago izango da? Bueno, ba, denda bat baino gehiago izango da. Ekozenter bat da, hauxe da, ba, eraikin berberan hondakinen zailkapena, jasoketak eta baita ere transformazioa landuko ditugu hemen. Eta gero, ba, goiko solairuan, ba, produktua salduko dira. Orduan, denda bat baino gehiago da. Eta ze abantaia ekarriko dozte ekozentrak hemen Arrasatearrei eta bai ere bagoi emarrein, ze abantaia izango ditu? Ba, ekozenter honek biztanleei hondakinen agente edo prebentziorako agente aktiboak izatera ba, lagunduko die. Kasu batxutan zero zaborrekin, adibidez egunarekin edo oialekin, arroparekin, ba, hondakinak ez dira bueno, zero zabor izango da. Eta beno, kontsumo aldetik ba, kontsumo arduratsua ba, pixka bat ba, bultzatuko da herritarrengan. Hori da. Eta ez bakarrik bigarren eskuko gauzekin, baizik eta kontsumo arduratsuko beste produktuekin, ez eta baterako bidezko merkataritza edo nola da sin desperdizio marka produktuekin, eta hori. Bueno, oso pilatxua orduan, Alberto, eta ez dakit, esan du ez, Gipuzkoako 3. ekozentra izango da Arrasatekoa, Irun eta Donostian dauz beste bi ekozentrak, zertan bereiztiuko da, zertan izango da desberdina Arrasateko ekozentrau? Ba, bueno, batez ere, ekozentra funtzionamendu berbera izango du, baita Irunen eta Donostian, hau da, eraikin berberan prozesu guztia ingo da, baina nik uste dut Arrasaten, ba, jendeak eta biztanleak beste arima daukatela, azta? Hemen ekonomia soziala eta ekonomia solidarioa ba, barneratutagoa dago eta nik uste dut horretan egongo da desberdintasuna.
Alberto, hau, orduan arrasaten hemen berrera bilpenari da gukixen ez da beste pausu bat emungo da ekainan amaikan, ondo joan daixela guztia. Eskerrik asko. Oso ondo. Bueno, ba, hau xe izan da jaso duguna, arrasatetik, Amaia Txintxurreta, Debagoiena, zuzenean.